Kaixo Joseba, ongi etorri Hernanira, ni Borja naiz, esnal gozotik gozogilea, eta badakit zuk hemen disfrutatingo zula. Esnal gozotegia nire aitonak eta amonak iriki zuten, 1959 urtean, bilak Donostin ezagutu zian gozotegi batian, eta okurritu zitzaien Hernanir irikitzia. Nire aitak jarraitu du, 3. belaunia aldia gea, eta hemen jarraitzen dugu iten, lehenoko formula eta lehenoko itxurekin ditezian pastelak eta gauzak. Aita kola erakutsi zian neri, eta egiten ditugu danak, garai bateko labe baten, 1963ko labe bat daukagu, eta oraindik horrekin jarraitzen dugu lanian, egunero. Gure produktuen kalidadea bermatzeko, erabiltzen ditugu inguruko hornitzaileak, eta horrela lortzen dugu gure produktuaren kalidadea ahalik eta hoberena izatea. Gauza asko egiten ditugu, gure bolleria, eta pastak, eta bai pastelak, eta gure berezitasunen artean, aurkitu dezakegu bai petixua, bombak, erregetako roskoia, hori egiten dugu urte guztian, jendeak enkargatzen digu, eta orain dela gutxi ere bai hasi gea gosari gaziekin pixkat, eukitzen dugu tostadak, aguakatiakin, bai urdaiazpikoakin, eta zumuak, eta jendeak oso gustora hartu ditu. Gozoteen idaitekeen gauzik hobena, da gauzak probatzea, hasi guazen obradorea, eta erakutxiko izuet nola egiten dien gauzak. Gure petixoak iteko behar ditugun produktuak dira gatza, arrautzak, mantekila, irina eta ura. Behar dugun lehenengo gauza da irina tamizatu eta horrek balio digu gero garbiago lan egiteko. Gatza, irinari botako diogu, orain mantekila urtuko dugu eta hortarako perol elektriko bat erabiliko dugu eta urarekin nahastuko dugu. Hau komeni da pixkat muitzea ez pegatzeko eta dana txupu-txupu muitzeko. Eta behin dana urtuta dagoenean, irina bota behar dugu. Nahi dugun testura lortu dugunean, beste perol batera pasako dugu. Orain masa irabiatzen jarriko dugu eta pixkanaka arrautzak jartzen. Behin masa prepatuta dagoenean, mangara pasako dugu. Eta behin mangan daukagunean, forma emango dugu. Listo, behin bukatuta daudenean, labera. Petixua labian dagoen bitartean, esplikatuko ditzuet zuelak zer dian, zuela da gure pasteleriko berezitasun bat, bere garaian, Bigarren Mundu Gerratikan ihesi etorri izan Dinamarkako gizon bat, eta hasi izan ere aitonakin lanian, eta arek erakutsi zizkion formula desberdinak, eta hau geratu da gure pastelerian, eta guk iten dugu gizonarek ekarri zuelako bere garai hartan. Zuela, bizatitan banatzen da, eta gero erdien mantekila sartzen diogu. Eta hau, modu honetan bukatuta egongo litzake. Eta nik uste ja, labekoa prest dagoela. Kanpora. Eta behin petixuak oztu dianean, gure kremarekin beteko ditugu, nasketa desberdinekin egiten ditugu, krema, kafe edo txokolate, baina kasu honetan kremakin ingo ditugu. Behin petixua beteta dauzkagunean, bainatza besterik ez zaigu gehatzen. Horretarako, txokolate txuria daukagu. Hauek dira, gure etxean egiten ditugu petixuak. Kremazkoa, kafezkoa eta txokolatezkoa. Bueno, Joseba, zuri zein gustatzen zaizun gehien, badakizu, Hernani etorri esnal gozotegira, eta probatu. Agur!